Ai, ama, oidoi eharra irrintzila. Badakizue, ez da? Ze gauza erradan irrintzila, eta zerrekin lotzen deu? Ba, alaitasunakin. Baina, baltzen egiten dolua adierazteko ere balio zuela irrintziak garai batean. Eta adiskidetasuna adierazteko... Une hontane, irrintzi bagotako nun minago adierazteko. Baina ez dakit botatzen, ja. Eskerrik asko. Ai, ama, nire biaz potolua. Kaixo launak eta ongi etorri gurene eta nerea, zer modu zaudete? Ongi? Zene botaitu leheno botatako irrintzi horiek ni hemen ibili naizela eta hor, oida hori irrintzia botaitu zuena. Zuek izan altzeate? Bai? Bai. Gurene eta... Patxita, mazu ala zu? Biak. Bat eta geho bestia, ez da? Bai, basekamente ezberdintasuna. Bueno, irrintzia oso tradizionala da, baino zuek zerbait moderno iten aizeate behakin, ez da? Bai, hori da iten dugun planteamendua eta proposamena. Bikai. Eta konpainia bat sortu dezu eta dana, ez da? Bai. Ai, nola deitzen da? Bai, irrintzi taldea. Bueno, eta irrintzi taldeakin egiten dituzue gauza mordo bat, ez da? Kontatu, zer nundik noa ibiltze zeate? Bueno, alde batetik performantzak egiten ditugu. Iraupena espazioaren araberakoak, baina gutxi gara bera 15 minutu, 20 minutukoak. Eta soinua da ardatza, eta baita ere jolasten dugu gure gorputzarekin eta espazioarekin. Orduan erabiltzen dugu espazio osoa, piezazteko. Gauza polita eman diozuena irrintzi jai, ez da? Bai, bueno, ematu gure jai giruan bakarrik uste duguna eta noiz behinka, eta oso polita iten izate, eta zukaldatzen baldakizu, Bueno, moldatzen gara. Bueno, bat denon artean zoz egin gauza, nire irrintzia, ai, hola, bai, minana, baina irrintzia. Bai, ingo daukero entrenamentu pixkat. Zu labana moztu, eta ni irrintzia gota, labanakin. Bueno, lagunak, hementxe, ingo deuna da bularra, oilaskoan bularra beteta, gero lagungarri patata batzu gurinetan erreta, eta barrengorrin saltxa bate, bai, plateran azpi jartzeko. Ados? Ados. Adi lagunak, saio, bikaina datorreta. Ai. Bueno, bikote eta laguna, garatuko dizuet pausuz, nondik nola ibiliko gehan, errezta baiteko garaian, bale? Bueno, esan deun bezala, bularrak ingoitugu beteta. Orduan, ingoen bular bat atea, xerratu, pixka gehiago iriki, xerratu, eta liburu bat bezala irikiko deu, iskinak eta kenduko iskio, eta iskina horiekin, arrautzakin eta esnegainakin, birrinduta krematxo bat prestatuko deu, bale? Beste aldetikan, ingo deuna da, tipulinak, goxatu, baitare lapikuan eta karamelizatu. Eta orduan, liburun irikita dazkaunian, jarriko jau sisina pixkat, jarriko jau baitare tipula potxatua, gero jarriko jau baitare gazta, eta gero prestatu deun puretxo hori indeuna bapuntxa horiekin, arrautza eta esnegainakin. Barrun jarriko deu, denak kiribilduko deu, film plastikokin bilduko deu, turulillo batzuk ingoitugu, eta egozin goitugu. Behin, egozita daudenian, gero ingo deuna da. Hemen dakau eskaia, dakau gurina eta baratzuria, hor prejitxu puntu bat emango jau, eta hori izangoa gaurko plateran oinarria. Baina esan duen bezala lagungarri bi gauza ingo izki jau. Bat, patata hauek, ez dakit oso ikan, edo igual erditikan moztuko ditugu, sartaian jarri gurinakin, eta pixkanaka gorrituko ditugu, eta plateran lagungarri jarriko ditugu. Eta hori gutxi balitz, hoetxo bat ingo jau, gure oliaskoai, barrengorrin saltzana. Ingo deuna da, bai, baratzuria eta tipulina gurinetan goxatu, behin goxatu eta daudenean barrengorrik ondo garbituta bertara bota, eta salteatu pixkat eta salda jarriko jau. Salda murrizten danean, esnegaina botako jau, irekin txiki bat eman, birrindu, iragatzi, eta hori jarriko jau platerazpin, patatak ondon, eta oliasko alduan. Ados? Ados. Atope, bai. Bueno, hemen, ni oliasko garbitzen hasiko naiz, irikitzen, eta bai jarri berduna da, tipulina hauek martxan, ingo jau naz, zen parreiten zu, hau ze, behi pasako jau? Bale, ba. Hau zure lana da, bale? Irurak, ingo jau naz, txortenak endu, sustarrak endu, lehende baizoko geruzak endu, eta Julianan moztu, bale?
Erraz, ez da? Ez, ose? Bai, oso. Eta, bueno, bestalde, haber, zertarekin jun bergiare bai, beitu, barren gorri garbitzen, bale? Bikain. Beikain, hemen, nahiko garbi daude. Baina, beitu, ingo juna da, sustarrak endu, eta sustarrak ondo daunean, listo. Hemen harri txintxar batzuk eta hola ukitzitulak hori bai. Eta ego, bazterreko haue, pizkatola labanakin txukunduko dituzu. Eta ez dia pusketa txiki-txikikin ber, bale? Nola gero, salteagoakin prejituko deu, eta gero birrindungo deun, gutxi gara bera, adibidez, hola jarri, lau pusketetan nimakoitza, eta listo askazu, bale? Venga, lanak banatu ditugu, eta guain mingaina eman berdeu, irrintzin bat botako alde zuen mensaio azteko. Ja, zuzanean, venga. Errikitan hau, lehenu entzun detenakin, ja, oioi purdia garri zaiteta lana. Venga, ziazin. Bota. Venga, ba. Ai, ama, nerea, ze ona. A ver. Zuri botako aldezu. Hombre, gurene, gue irrikitan gauden zuteko. Ze harrak irrentziak, ai, ama. Ai, ama, epa. Hautzi gabezea altzete gelditzen olakotan. Ez? Ez? Oso terapeutikoa dela esaten da. Bai, ama, zile, gonez nire ordun. Dago Nafart terapeuta bat, da medikoa foniatra eta esaten du egiten duzunan irrintziak, gero hautzik gabe ez zarela geratzen. Orduan balio da. Irrintzia botatitunak entremendu indak gala ez tarrin alegila, ez da? Oia. Vale. Earra soño iten dezuena, mayor goraka, no haino iriste zeate. Ez dakit. Hoi zeate, ez tarritiko, zabeletik edo nundikan atea zea hoi dana. Ez dugu zain notara, ez, bakoitza bere almena dauka, eta desberdina da, Baina desibelio oso altuak dira. Oso. Eta gorputzetik ateratzen da soinu bat. Bai, gorputz osotik. Normalen emakumeak ikusten dira, ez da, irrintzi botatzen. Oitura gatik handa, o gure estarri gatik bai, edo... Gutaldean gizon bakarra daukagu, 11 partaide gara, eta bakar bat dago. Egia da, orain emakumeak gehiago ikusten direla irrintziak egiten, baina gizonak ere oso ondo egiten dituzte. Eta garai batean gizonak gehiago egiten zuten, eta ero zonalderen arabera, adibidez, dura gutxi iparraldeko lagun bat egin hitz egiten, komentatzen zen iparralden, mutilazko ikusten direla egiten irrintziak, orduan. Eta irrintziai, emanten izaten indarra, bueno, azteko eta behin, irrintzia, nondik handator? Zeitezan, mendipunta batetik bestea kasoiteko, edo alaitasuna dirazteko, dolua ere bai? Badirudi hasiera ez dago oso jatorri konkretua, ez? Baina aztertu da pizka bat, eta mendietan hasi ziren irrintziak, eta hasierako imitazioa edo izan da animaliei, izatez irrintziaren edo zaldiaren soinua irrintzia deitzen da. Eta animalien soinuetan oinarrituta daudela uste da. Gero, historian zehar, erabili dira momentu askotan, bai nekazariak eta hartaldeak eta pizka bat kontrolatuta eukitzeko, edo baserriko hartzaina eta emakumearen artean komunikatzeko ere. Bai, hori gure taldean daukagu historia bat, abiez gure taldeko nagusina Raquel, 78 urte dituela horrela ikasi zuen irrintzia botatzen. Aita eta amaren arteko komunikazio erremita zan, mendian. Eta orduan bera eta bere aizpak danak botatzen dituzte irrintziak. Eta komunikatzeko nalaitasuna, o zerriare bai, edo... Praktikoki, adibidez gizona hartaldearekin joaten zen mendira, eta heltzen zenean, mesua bidaltzen zion. Irrintzia botatzen zuen, esanez, iritsi zala ja menditotorra, o altarlian topatu zula alegia. Bai, edo bajatzen naiz, baskaltzera. Eta orduan aita, eta mazpitik, entzun zaitut, ez, galdera entzuna. Eta orduan postanak ikasi zuten egiten. Berua daola maiganean janaria, venga, atorre honea. Joseba, parkatu, oso txikia da zelan nahi duzu. Oso ondo, horrela. Juliana, bezala. Juliana. Hola, oso ondo. Honea botatzen jun, da gero martxan garriko dugu. Eta hor dakasuna, azpin sakarrontzia dakazu, organikona, eta bertara bota. Eta gero ere bai hori, aipatu duzu aiz Raquel, gure nagusien ere bai bota izan ditu funerales berdinetan irrintzi funebreak. Funebreak, Bai. Eta berak esaten du, hori diferentak direla. Osea, ez da kadentzia edo zerbait, diferentea da.
bikain. Pizkatzaia da saltzeko, baina... Asmo desberdinarekin botatzen Hori da, direla. bai. Vale, oza, igual bakoitzako, segun ze tonukin, o ze nola bukatu, o nola hasi, o bakoitzak bere zesan nahi dakala, ez da? Bai, da oso pertsonala, nola botatzen zuen. Vale. Bueno, eta asteburu hontan, hemendikan pare bat eguneak, guen jeinen, ekitaldi berezi badakazu, ez da? Bai. Ze topatuko dugu bertan? Ba, men jaialdian parte hartzen dugu, eta gara lau talde, Txinako beste kide batzuk ere bai arituko dira, da como... Txinako beste sortza artista batzuk egongo ia bai, eta da, bueno, hori dira lau talde, eta da como emanaldi baten non tradizioa eta garaikidetasuna jartzen dira harremanean. Eta gu hori da lantzen duguna, eta 10 minutuko performance bat aurkeztuko dugu. Eta irrintzia oso guria da? Edo esatezue Txinatik handatoztela o beste herrialde batzutan ere bai irrintziak botatzen dituzte? Bueno, a ver, justo txinatarrak egin duten lana da beste ez dauka zer ikusirik irrintziarekin, baina munduan daude berez rekonozituak pila bat irrintzi. Marokon, Saharan, Alpetan. Bio dela adibidez, hori da. Igual hemendikan bota eta Alpetatik entzun zuen doinuakin, ez da, Pirineutik, venga, vale, Granada, Gero dago... Patxila, mar, hoi da, hoi soinua. Galizian atu... Nolako distantzia harrapatzen duolako irrintzi batek menditontor batian? Handia. Kilometroak, ez da? Bai, gainera mendiak hartzen du soinua eta orduan resonantzia dago. Vale. Garbitzen ditut, edo? Hola ja, bai, nahiko garbituta. Beitu, ingo izutena da, beste ontzi bat emango izut, bai, garbila da ona, bertan utziko dituzu, berandurxago behar ditugulako, eta hemen daudenak sakarrontzira gota, bale? Hau utziko eta hemen bai ja birrintzeko, gero barrun sartzeko esan deuna ingo deuna, ondo. Bueno, bikote, hemen txe, itzein irrintzila bota, eta lanak ebai aurreatu ditugu, Tipolina martxan dakau, barren gorri garbituta, bale? Eta ingo deuna da bitarten, oli asko irikitugu liburuan, ingo deuna bitartean, bretxa olibara jungo gea, ikusiko zuen, seleku eharra, olio mordo bat topatzeko, eta nola ez, oliba mordo bat. Eta bertan, ingo iguna da, gaur, mutxurran, entxalada bat. Guazin ikustea, ikusi ze berezia. Eguardion, hemen izue berriz ez zuekin. Donostin, Bretxako merkatuan eta guain joango gera Bretxolibako puestora. Eta han prestatuko dugu entzalada bat. Ezagutzen nazue, hau da nere puestua. Hemen daramau, 12 urteia eta hemen dauzkagu 62 klase azeituna eta 102 olio. Guk hau zabaldu genduen 2012ko urtean. Eta hilabete bat bakarrik darama genduen puestuan eta japonesak etortzen ari ziren. Eta etorri zen bat, berezitik bat, eta geratu zen olio batei behira, fijo, gia batekin zetorren eta esan zion. Eso, ¿qué quiere decir? Bere hizkuntzan, claro, eta kanaia. Kanaia da, eta bestiak esplikatu zion zertzan kanaia, pertsona bat pixkat bizi zamarra, ez? Da, bestia zizan parrez, eta nik iluminazio bat aukiko nun, porque nik ion botilla erregalatu. Bingo, botilla erregalatu nion, eta handik aurrea beak egin zion promozioa Japonen. Suerte handik auki gendun, porque gizon hori izan aktore bat, Japoneko aktore bat. Takehiro izeneko aktore famatu bat. Eta horrek egin zion, Japoneko atedanak zabaldu. Beakin azaldu ginean erretratuetan, revistatan, eta handik arrezkio, jendia japonesek etorritzen dira 12 urte segidotan, eta gehiago gainean. Hau da botilla hori, hitz egin dugun botilla hori. Gaina intzigun, bere autografua laga eta dana. Eta guk ezer jakin dabe ze pasatuko zan gero. Hemen daukazue. Eta botilla hau gurekin dago 12 urtean. Ia beste 12 egiten ditun. Bueno, gaur prestatu behar den muturren entzalada bat. Hemen ikusten dezuen bezala, 2 pieza dauzkagu, eta biak desberdina dira. Bat da muturra eta bestea da burua.
Orduan, normalean gehiena prestatzen dute muturrekin, baina gukin behar dugu bilakin, askoz jugosuo eta derrago geratukoa. Eta gainatik dauzkagu beste osagai batzuk, asingo gea, osagaiak mozten eta preparatzen. Osagaian proporzioak norbeak nahi duen bezala, ez gehien gustatzen zaiona, uaxe gehiago ipini, baina bueno, ni pentsatzen dut, kipurina dela osagai bereziena, zera saboria emateko. Eta orduan, gehien ipintzen dugu kipurinak. Horregatik dauzkagu, bi klase, txurila eta morea. Gu hasi ginen ensalada hau egiten, porque daukagun osagai denak. Eta bueno, aceptazio ona dauka, egia esan, rotazio desentia auki behar du, porque ez da produktu bat asko iraunzeuna. Hau prepatu behar da, prestatu behar da, eta 3-4 egunean kontsumitu behar da, fresko egoteko. Horregatik egiten dugu ospindutako produktuakin, porque gehiago irautzen dute. Erosleak denetari daukagu, baina gehien batzuk gizonak eta emakumeak soziedade eta juten dianak, eta larun bat goizien, por ejemplo, da txaltzen gehien gauza, porque iken dute hori erosi, txakoli botella bat egin, kriston amaiketako ertetzen du. Bueno, ikusten dezuen bezala, ja, dena prestatuta dakau. Guain, ensalada montatzen jungo gea, prestatzen jungo gea. Nik ingoet kapatan. Eta ikusiko eze, nolako ensalada eharra geratuko zaigun. Guk garaian arabera egia esan gehiago saltzen dugu udan, baina neguan ensalada hau asko jaten da. Ez da letxuga ensalada bat bezala eta gauza azkarra da, jateko prestatuta dago, platera bota jan, eta listo. Piparrak moztuta bota leizkielako, osorik, nik osorik botatzen ditut. Gehiago gustatzen zen. Bokadu bakotzian, binagre hori, esplosio hori, hauan eukitzia gauza polita. Ensalada prestatu den, ikusten dezue. Koloria, itxura, kristona dauka. Eta hauain gainetik, garai honenian gaude. Jaeneko olio, berri-berria, 400 dauzka olio honek. Jo, hankaz gora eroitzeko mokua da hau ensalada. Aiba, ikusi nolako koloria daukan, eta ze sabore eta usain daukan. Hor daukazue. Honekin ja, punto final, ze gehiago behar dugu. Ez da res? Ensalada prestatuta dago, eta ze itxura gainera. Osagaiak, hemen dauzkagu, bretxoliba, pretxan merkatuan. Nahi da zuen etorri eta urrungo arte. Agur! Ai, ama, Manu, ze postu eharrak azuen, eta zer nolako entxalada prestatzitun, bereziak, baina esan dezuna hori txakole jarra batekin hartzeko, o marianito batekin lagungiruan, ezin hobia. Jarraitu horrelako gauza eharrak iten, da gu saiatuko ere bai, ainakoak iten. Bueno, hemen tipula potxatzen dakau, hortxe dijo, bale, patatak martxan jarriko ditugu, eta barrengorrin saltxan martxan jartzeko ere bai, hemen behar dugu, baratzurila. Zuritzia, biharko ditut, behitu, gio jartzeko, prejitzeko oliaskoa ja egosita daunian, 3 ale. Eta baitare, botatzeko barrengorrin saltzeko beste 3 ale. Osea, 9 ale, bale, zurituta. Eta zuti pulinakin oso fini, bilizea, ez da? Jarraituko zu? Jarraituko dut. Bale, bakarra dakatu bain, Bale, kendu leheno bezala egin, txiki eta gozatzen jarriko. Tamaino berdina, eta kasuelan jarriko dituzue. 3 baratzuri, eta tipulina hori, bale? Bale. Venga, oso ondo, eta nik inberdetena da, hau, birrindu, hemen dakaula arrautza, oilaskua, piperra gatza, botako jo tesne gaina txorrota txiki bat, eta birrindu ingoet. Mangatxo batian sartukoet, gero barrun erresago jartzeko. Venga, honekin hasiko gea. Bueno, noiz eta nola sortu zan, iai. Ondo esan aldet? Bai. Vale, oso ondo. Zuen kompainia edo elkartia, o nola ditzen dio zuen zehazki? Elkartea, kolektiboa, kompainia... Zenbat kide zaudete bertan? Taldea. Zenbat kide gara? 11 gara. 11 kide? Bai, eta zierakoak gainera, Hasieran bildu ginen, eta jarraitzen dugu. Zen nahi dezue lortu elkartiakin? Etxetik ateratzia, o? A ber, gure ideia da, irudi garaikide bat
ematea irrintziari. Eta gure jatorria denez, euskal kulturaren jatorria eta, pues, bueno, transmisioa pizka bat lantzen ere. Ez, eta pues, txikiei erakusten zelan egiten den, saiatzen gara, tailerren bat egin dugu instituturen baten. Vale, eta jute zate ikastetxeta, o jute zate nondik noakuak itituzu, esan dezu, bai, institutuan, edo... Bai. Proposamen ezberdinak iristen dira, eta proposamenak batzutan ere bai marrazten dute bidea, baina bai, dago parte badala, pizkat ikerketa antropologikoagoa, oza, ulertu gehiago irrintzia, eta horretarako nerabekin elkartu, jendarteakin elkartu, eta gaur egun zer den irrintzia deskubritu, ez? Eta deskuritzeko gogo horrekin birsortu edo buelta bat eman. Eta gero beste partea da ikerketa artistikoa, osea, ulertu irrintziarekin sortu daitekela. Hori da igual ekarri dugun gauzarik eta bitziena, ez? Soinuak egin daitezkela, eta... Eta bide batez ari gara ikasten munduko irrintzi desberdinak ere. Nondik datozen, zein momentutan erabiltzen diren... Eta oso eginkizun erabilira desberdina dazkae beste leku batutako irrintziak? O antzekotasuna dakae? Batzuk oso antzekoak dira. Adibidez, Marokokoa oso antzekoa da. Badaude beste batzuk guztiz desberdinak, edo gurea daukan singularitatea da bi parte dituela. Normalean... Eta goraino gote zatela geho. Eta gero beste bukaera polit bat eman behar zaio. Eta arnaz bakarrean. Beste irrintzetan entzun ditugunak aparte bakarra dauka. Baina egia da, como que irrintzien testu ingura daukate puntu komuna. Pues igual natura, etxe giroa, lagun giroa, orduan daukate lakoak. Eta gaur egun jai giroa. Eta ebiaz nire herriko kide bat Burkina Fasokoa dela bera kontatzen zian duela esasko, han 55 urte baino gazteago hiltzen balzin bazina, daukatela irrintzi mota bat, esateko jo, oraindik ez zuela, herrikidori ez duela bizi nahiko, eta zen embargo, hiltzen baldin bazara 55 gora, egiten dute beste jai bat eta beste irrintzi bat daukatela. Bueno, igual pixkat historia da hilburuz, baina holako historia bat daukatean. Interesgarria oso, ez da? Bai, oso, bai. Eta, adi esan dizuen Marokokoa, gero, zeleku gehiotako irrintziak? Bueno, Espainian ere, badaude Galizian dago bat Aturusoa deitzen dana. Silbo Canario, da pizka diferentea, ez da irrintzi. Silbo Canario. Ja, txistua gotzen du komunikatzeko, ez da irrintzi bat guztu. Da hizkuntza bat osoa, ez da oiua bakarrik. Baina, bueno, antzekoa da, ere, ez? Eta gero mundutik zehar, adibidez oso famatua dena da Suitzan eta Alpetan ematen dena, dela. Iorolo, famatu hori, ez? Gero Argentina, zegoen beste da. Argentinan dago beste da. Zapukai, hori da. Asko daude, pila. Ja, hori emateu abesteko modu bat bezala dala, hori ez da? Bai, karo, gauza bera gertatzen zaie, gaur egun musika giroan eta jai giroan erabiltzen dute, gehien bat. Bueno, hemen dik animelzuna da, behitu, esan duk gero hiru gordeteko ditugula hemen txek, botatzeko. Gero, oliaskua pregitzen duen garaian, eta hauek txikitu eta bertara bota. Bai, txikitu nola nahi duzu, txiki-txiki? Bilion artean, bai, nahiko txiki, hori gondo gorrituko dugu, gero barren gorri bota, salda, eta gurinetan goxatuko ditugu. Gurinere bai botako dugu, bale, oso ondo. Eta, bueno, gero ez dugu izan, baina taldean batez ere ondo pasatzen dugu, eta beti zerbait elkarrekin jaten dugu. Garrantzitsua, euskaldun hon batzuk bezala, ez da? Gauza importantea. Gauzak ondo egin bai, baina gozatu ere bai. Eta guztia, nun darrak zatezuen, nun sortu da hau? Gu Aiaraldeko herri diferentetik gatoz. Adibidez, Orozkoko 2-3 gaude, Amurriokoak, Laudiokoak, Luiandokoak, Arakaldo, Areta, Laudio, parkatu. Artziniegako bat, egia da. Nazketa berezi bat zaudete hor, ez da? Bai. Bai, eta oso anitza gara, eta oso diferenteak, bai. Eta, adibidez, nun elkartu zinaten, o nola ezagutu zinaten, da nola entzuen honek aurre? Nondik anatea zan hau? Kontua da, 2022an bidaiatu nuela institutze parekin kulturbizita profesional baten Flandriara. Hango eragileak ezagutzeko, kulturakoak. Eta han ezagutu nuen Juju Group. Edo Juju Group da talde bat egiten duena, nola baitere, olako soinuak munduko irrintziak ikertu begirada artistiko batetik. Eta orduan, egon ginean urte batez hitz egiten,
Eta... Hola ondo? Oso ondo. Bale, egon ginen urte batez hitz egiten, lankidetza bat zirriborratzeko, karo. Nik esaten nion, Euskal Herrian zegoela irrintzia, eta hasieratik asko interesatu zitzaien hemengo irrintzia ezagutzea, eta berak esaten ziaten, baina dituzu irrintzilariak? Eta ni ez nituen irrintzilariak. Osea, bai nituen jendea fitzatua, baina ez erabat. Eta orduan, lankidetza bat zirriborratu genuen, eta hasen nintzen irrintzilariak bilatzen, hori anitzak, herri ezberdinetakoak, generazio ezberdinetakoak. Errexe izan zen? Irrintzilari topatzia? Izan zen oso divertigarria. Bai, Esan zer divertigarria, aldatik herritako jaitara joaten nintzen, eta ni hor fitzatzen jendea, horrek egiten du. Orduan gero azten nintzen como ikertzen, hau hori izan daiteke. Edo gero bai jenderi pelikula kontatzen nion, bai, ez gaude Bruselas, orduan me sentia una vendedora de motos en plan de, tío. Hori Orozkon egin zuena, eta zen Orozkon goleiaketara, eta saldu zigu kriston. Bai, bere bikoteari. Kriston bidaia. Eta ni esan nuen, tío, nerea, zer egiten duzu? Eta resulta gero gertu zirela aurkezpenean, eta ni, funtzionau, que guai. Orduan, izan zen como bilaketa oso komikoa. Eta fijatzen nintzen hau betatzen, eta zen como etengabean irrintziak, eta pizkat obsesioa, baina oso sanoa. Eta, eta ditu nituen, hasieran elkartu ginen igual 15 bat edo horrela, eta hortik sortu zen gero ja jende bat interesatu zitzaiena, 11. Eta hortik eta jarraitu dugu. Egin genituen aiaraldean bi saio, eta gero Bruselasera bidaia izan zala super diber, eta gero esan zuten nahi dugu talde bat. Ginen Anberezen eta Bruselas. Eta adibidez, irrintziak oso desberdinatuko ditugu Euskal Herri barruan ere? Segun ze zonatan gauden, iparralden, hegoalden, ez dakit naparrak irrintzi desberdina dazkau? Badaude leku batzuk gehiago, edo ohitura gehiago daukatela, eta jendea gehiago esplaiatzen den, ez? Esplaiatzen dela. Baina nik uste dut diferentziak direla pertsonalak. Ez gehiago lurralde edo zonaldekin kontutan izan, baizik eta pertsonekin. Pertsonalak. Eta etxeetan, segun etxean zelan bota izan duten, edo horrela ikasten da. Bai, ezken nik uste pertsona guztiak egin dezaketela irrintzia. Osa, ni hori da hipotezio teoria bat. Eta guztiak onak direla. Claro, eta guztiak onak dira. Orduan, zeratzen erako laguntzen jendea, bilatzen irrintzi hori, eta bilatzen gaira, askotan ematen dugu irrintzia hasi garatu, eta hode, como batzuk dira top. Nola itere, helburua da top izatea guztiak, baina modu oso diferentean. Osa, zu igual bajoago egiten duzu, beste altuago, bestean motzago, beste igual bukaran egiten du, jo que se, ez beste bukara bat. Orduan danak ongietorriak izatea eta bilaketa hori laguntzea. Eta zuek adibidez, nun ikasi dezu? Oso txikitatik indezu ere bai atxen irrintziana, edo... Ni egia esan ez dut praktikatu inoiz. Ni behin lagunak... Gau pasan baten... Bai, jai batean animatu ninduten lehiaketa batera orkestera eta irabazi nuen. Eta geroztik, lehiaketetan ibiltzen naiz eta irrintziak egiten ibiltzen naiz. Lehiaketa asko daude? Ez gehiegi. Segun, leku batzuetan bai, baina gure lekuetan eta gu ibiltzen garen zonaldean ez gehiegi. Eta gero mama filman agertu zen bere irrintzi bat, adibidez, hori oso... Eta telebista saioren baten, ere. Telebista saioren baten. Bai. Ni taldeko irrintzi zarra. Irrintzi zarra zea. Eta zu, Nerea, noiz eta nola hasi zinen irrintzi botatzen? Ni, nahiz oso ondo goratzen, baina pentsatzen dut parranda batean konturatu nintzela, kapasa nintzela egiteko. Gero hasi nintzen praktikatzen, etxean, mendian eta tokietan. Eta gero batez ere, urte baten egin nuen antzerki eta kointzitu nuen Arantza Gurmendirekin, Goenkaldeko antzeslea sana. Eta Arantzari galdetu nuen, Arantza, berak egiten ditu, eta egiten zituen, parkatu. Eta orduan, galdetu zuk nola egiten dezu, eta beraz esan como urratz batzuk ematen, orduan berarekin praktikatzen nuen, eta lan joan nintzen como fintzen. Eta erosko jolasten, nire bai musikaria naiz, eta orduan, como que igual asko, en plan, gaur horrela probatuko, beste umatean nola, eta... Adiz, hau entrenatu iten da, barruan eramaten da, o zu egiten dituzue entrenamentuak eta hola, igual lehiaketa da, Entrena daiteke, berotu. Bai, honena da berotzea, hori bai, eta ni adibidez abez batza batean abesten dut, eta hor hotz beroketa asko egiten ditugu, eta orain zaiatzen gara beti gure zaioak egin baino lehen, eta beroketak egiten. Bai, eta hori egiten dugu oso dela irrintzien erreparatu, porque nola orain egiten dan, orain arte egin da jai giroan, eta bota taia,
guk egiten duguna da, como, izkate reparatu, nola azten da, nola daukazu gorputza? Zer sentitzen dezu, botatzerakoan? Orduan, egiten dugu biaketa bat gauzak izendatzeko. Orduan, nola bukatzen dezu, eta zuretzako hori sentsazioa nola da? Orduan dago, como bilaketa bat. Profesionalaz izatzen nahi zaten. Ondo aztertzen, bai. Ongi aztertzen. Ona. Bueno, hemen, bagoa txerke txaraka. Aber, hauek, kolore hartzen nahi dira, bale? Txarretxiko jozua, zatikan barruan join behar dute. Hemen ere, tipulina eta baratzuria goxatu da pixkat, badikoa barroa. Bueno, eta lehen gehatu nahi zalantza txiki batekin. Gogoen jenia jote genean, ze topatuko dugu zehazki? Horren dezu, txinuak, ez belgak ere bai, zuek ere bai, irrintzi... Gu gure partea egingo dugu, gu ikuskizunaren parte gara, gu gure performantza emango dugu, eta gero beste talde batzuk egongo dira, pues bueno, bere arte saioa eskaintzen. Vale, oza, arte desberdinak topatuko ditugu bertan. Bai, hori da. Vale, eta aurreatzeko, zeintzu ze arte mota edo ze gauza topatuko ditugun? Musika gehien bat. Gehiena musikan inguruan. Bai, batek uste como robotakin musika egiten dauela, beste batek sinema eta musika... Oso experimentala, oso berezia. Arte experimental jaialdi bat da. Una, oso berezia, ez da? Ostra, honi tipula azpilan ez dio jarri. Bai, da, azararen 29, Joseba, apuntatu agendan. Vale, guantxe dator, ez da apunta ber. Aerosin behar ditu zarrerak. Non daude salgai? Bai, Guggenheimeko web horrian, hor daude salgai, ja. Guggenheimeko web horrian. Bai. Zike zu eta zure lagunentzat. Nik eta lagunentzako, azaldu beharko naiz, bai. A ber, hau botako dugu ere bai. Eta musika experimentalakin lotuta, badakit ere bai, beste topaketan baten ibilizatela, ez da? Bai, orozko. Gertrude Noise Meeting jaialdian, egon ginen Artiñano etxean. Artiñano? Bai. Bai, oso topaketa interesgarria da, ez? Otsaian egin genuen? Otsaian, bai, otsaiero prestatzen dute eta beste artista batzuekin egon ginenan, bai. Bai, soinua, musika, experimentala. Bai, eta egon gara inbatetan, bizten betokitan. Zen badazkazue, asko guain martxan, alde batetik beste biltzezate, ose, Ez bakarrik performantzak, beste proiektu batzuk ere dauzkagu. Amurrion... Bai, es que, claro, dugorko gaberatze. Bai, errode, como cinema esperientzia bat... Cinema, bi esperientzia ezberdin sortzen gabiltza. Bai, urrengo hilabetetan... Ezin da aurreatu, ezer. Urrengo hilabetetan... Bueltatu beharko gara. Eta hau dana topatu nahi badeu, nik ez dakit, sare sozialetan, edo badakazue iai... Webgunea. Bertan ibiliko jarriko zuen, nundikan noa ibiltze zaten, ez da? Bai, hori da. Eta, bueno, sare sozialak laizteragian. Bai, prestatzen gaude. Prestatzen ari gara. Bueno, lagunak, hemen txe, behitu, Itzen esan duen bezala, baina behitu patatak, behitu lau eta mogozio behitu zeitzura hartzen nahi dian, ja. Vale, azpitikan behitu barrokaldetikan zet polita gehatu dian. Hemen eura jarriet topera dakat, botako etena da oiazkoa egostea barroa, vale? Hau, listo. Eta hau ere bai. Eta barrengorrik ikutziko dugu pixka gehiago goxatzen. Giosio, segitu hamen erreporta jazten denien ja salda botako jo, utziko dugu murrizten, da gero esne gainakin birrindu ingo dugu. Vale, eta esan bezala, erreportaira jungo gea, zehazki jungo gea, eibarreaino, eidez dagoan, gure zai, bakizu, berti hortzak sano eukitzeko, bere aholkuak entzun behar ditugu. Guazen bertara. Kaixo Joseba, Eider Runamuno naiz, eta gaur Eibarren gare gertu osasun zentruan. Zeri buruz hitz egingo dugu, begira. Ahoko garbiketak eta gorputzeko tentsio arterialak dauken harremanari buruz hitz egingo dugu. Bueno, gure hauan gertatzen dana gorputzeko erreakzio kimikoekin oso lotuta dago. Hitz egingo dugu pizkatxo bat hipertentsioari buruz, bai? Gure zainetan odola pasatzen da, eta zain horiek zerbaitek estutzen baditzu, tentsio arteriala igo ingo da. Eta hori kaltegarria izan leke gure gorputzan dako. Beste zerbaitek zain horiek zabaltzen baditzu, tentsioa orekatu ingo da eta hobia izango da guretzako osasunerako. Zer ikusi dauka guzti horrek elikagaiekin. Bueno, badare elikagai batzuk nitrato izeneko elementu batzuk dauzkenak. Brokoli eta espinakek dauke nitrato. Nitrato hori gure ahoko bakteria batzuk, bakteria onak eta bakteria txarrak dakauz. Ahoko bakteria on horiek nitrato hori hartu eta oxido nitriko bihurtuko dabe.
Oxido nitriko hori txistutik egunian 2 litro txistu gutxi gora bera tragatzen ditugu gure gorputzera odolera heltzen danean, lortuko da biena da basodilatazio bat. Arteria horiek, zain horiek zabaldingo dira eta tensio arteriala mantentzen lagunduko dozkue. Zer ikusi dauka horrek ahoko garbiketakin, ohituta bagare haua enjuagatzen elemento kimiko potentiekin, horrek ahoko bakteria bai onak eta bai txarrak garbitzen ditu, kendu itzen ditu, beraz ez gaukiko oxido nitriko horren abantailarik. Gustatzen bajatzue haua garbi sentitzia? Bueno, badakau, alternatiba osasuntxuago bat, dala koko olixuakin enjuagiak eitxia. Goizian goiz, baraurik, koiakara bat hartu, hauan erabili, ondo mobidu, luze, 5 minutu inguru, eta gero bota. Eta horrek gure ahoko bakteria eta eurek sortutako toksina txarrak, kaltegarrixak bakarrik, kenduko ditu eta honekin geldituko gara. Zer gertatzen da adibidez kirolari askokin hartzen dituela, bai remolatxa, brokoli, espinaken, zukuak. Eurek, zuku horiek erabiltzen ditue basodilatazio horren bitxartez odol gehiago heltzen dalako gure giharretara eta beraz bizkorrao, indartsuao, energia gehiago eukiko deulako. Gauza bat ez dabe kontutan hartzen beti, eta da, ahoko enjuage asko itzen baldin baditugu, prozesu hori, hau da, hauen nitrato, oxido nitriko bihurtuko dituen bakteriak ez dituela aukiko hauan. Beraz, zoragarri, elikagai hauek jatia, baina ahoko bakteria onak mantenduz. Laburtzeko orduan, elikagaiak onak izan dira, euren sustantzia onenak hartzeko, baina ezin ditugu garbitzu, hortzak eta mukosak oso produktu bortitzekin. Olixuak lagunduko dozku, koko olixuak. Hurrengora arte, Joseba! Ai, ama, Eider, zenba gauza ikastitugun zurekin eta egia esan ze garrantzitsuak, ezta? Badakizue, ondo elikatu eta Eider ikaso asko inbiartzaio, oso garrantzitsua dira gure hortzak, ezta? Oso. Bueno, lagunak, mila esker, eta gurean jarraituko dugu, hementxe, oi asko atea dugu egosita dakaula, guain xerratuko ditut batzuiak eta gurinetan pixka salteatu eskaiakin, patatak behitu, hemen txibilin ezola gueltaka noiz behinka, alde guztitatik ondo iteko. Eta hemen behitu barrengorrin saltza, hau danazukin dezu, nerea, aziratik bukara, nio. Bueno, uste tipulina guren egin dula, Gaur tipulina gurenen lana. Vale, eta hemen ningo deuna da, gatza eta piperra ez diot bota, vale? Baina, inberdiotena da, behitu. Ez negaina behi dugu, botako jot. Txorrota behar bat, eta hola, krematxo bat prestatuko deu, vale? Eta hemen, zu bukatuko zu, bale? Ja, zizeala bukatu arte, bale? Hartu hemen txe, birrin gailu hemen dakazu, ondo birrindu dena, eta gero iragatzi ingo zu, bale? Iragazteko, hemen dakat, iragatz gailu, lapiko, eta... Bai, jarri hemen gainen. Bai, baitu. Ez que pentsatu dut beroa zegoela, eta... Horren gainen jarri, eta hola... Ez zaizu gaina hainbeste moituko, bale? Oso ondo. Eta gero hemen bolkete ingo jogor, eta mingaina batekin harrapatu dena bota, eta honea pasatu, bale? Bale. Venga, eta zuko olio perexil bat prestatuko zu, bale? Ezan behar dira zuzelan. Erraz, kusiko zu. Mortero dakau hemen. Hartuko zuten mindikan perexila, 1, 2, 3, hola xenaiko. Eta hemen, guren ingozuna da, ostok atea, eta ostok bota bertara, bale? Bale. Emango zu gatza potolo pixkat, olio pixkat, eta inberzuna da, frikzio askokin papillatxoa prestatu, bale? Venga, ekarriko izuten hemen olioa, eta gatza esan dizuten bezala. Eta zuk nerea, hoi dena ondo birrintzezunean, inbiar dezuna da, goiaratxo honekin, daztatu gatzan puntua, bale? Zio gatzi bota, zoze biharko. Bai, kristelako gozia daukatu. Bai, Sortzen ari zait. Bagea bi. Bueno, eta aldi berian mingaina eman behar diogu. Bueno, ni pentsatzen dut, guain historia honetan sartuta zaudela irrintziakin, irrintziai arte historien jartzen, zelanetatik anzatoztez? Zer ikusia daka? Hau zuen hogei bidea pentsatzen ez dala, ez da?
Ez. Ez dakit irrintzi eta ze ofizio bat ere. Zoritxarrez ez, guain dikan, ez da? Bueno, ikusiko dugu, Denboakin ikusiko dugu. Ez, ni arte derretan lizentziatua naiz eta pintura irakaslea naiz eta zeramika tailer bat daukat Orozkon. Hola, ze ona. Bai. Eta ez dezukarri ontxitxo ikan hemen plateraratzeko gure historik? Astu zait, Mikatxila, baina bidaliko dizkizuet batzuk. Vale. Urrengo plateretan erabiltzeko. Edo erreportai bat bidali guri, nola iten dituzun eta historik? Vale, primera. Vale, ze gauza ona. Eta bertan, ze topatuko dugu, ze gauza ite dituzu? Niri asko gustatzen zait zeramika erabilgarria. Platerak, bol, katilluak, tazak, ez dakit... Guretzako aproposenak. Pizzerrak, horrelakoak. Gero, bueno, pues orain hasi naiz ere pizka bat bitziak egiten, arrakak eta... Baina, segun, eta, bueno, egia da, zeramikan hasi nintzela... lagun bati esker, orain lagun den bati esker, ze bera negozio bat jarri zuen, animalia erraustegi bat jarri zuen, eta ni hasi nintzen errautzak sartzeko kutsak egiten. Benetan? Bai. Ze gauza bizia. Bakarrik animalentzako o gizakintzako ere behin dezu? Animalientzako. Principios animalientzako. Berdinak Hori dira, baina txikitzuagoak. Bika. Eta irakasle fina da ere, bai. Irakaslia ere bai, Bai. Ope. Guren erreportaian zai geldituko geha, zu hobeto ezagutzeko eta itituzun gauza guzti, bale? Eta hau, gatza probatu aldezu? Pizka behar dau, bai, aprobatu. Eta ni zenbat gatza botako dut hemen. Hola, txorrota bat errexego harrapatzeko ostok eta errexego. Eta hau ikutezea, pizka zanpatzezu eta txorrota bat. Pizka zanpatu eta txorrota bat. Eta hau, pizka tola bota berdezu horneaino, gutxi gora bera, Biatzez bat edo, bai, bale? Venga, oso ondo. Nahizu hau laguntzia iragazten honea bolkatzen? Gatza bota ezu? Bai, hobeto. Venga, a ber, heldu horrela botako esunik. Eta hola, dana harrapatuko dugu. Eta geho jungo zea hor mingainakin zanpatzen. Mingain honekin, Vale? Eta barroak botatzen dena, hola, beste aldeatea behar. Vale, hau ere bai hemen jarri. Txukun ibiltzeko. Haure, listo. Eta hemen txe, hau puxieta moztuko ditugu. Bueno, eta Nerea, zuk, zertan ibiltzen zea? Ni Aiaralde ekintzen faktorian kultur hildok arduraduna naiz, eta beraz kultur proiektu ezberdinak sortzen ditut, sormen bekak, egonaldiak, bitartekaritzak eskoletan eta gazteekin, eta besteak beste bere garaian irrintzi proiektu jaiosan faktorian, eta zentzu hortan eskerrak ere bai ez proiektuari olako marzianada jasotzeagatik, eta gaur egun batzutan bai han jarraitzen dugu entzaiatzen. Bai. Da azkenean proiektu ezberdinetarako toki oso polit bat. Orduan hori kulturlangilea naiz. Eta musikaria. Eta musikaria. Bueno, Nerea, eta faktoria nun dago kokatuta? Faktoriatik etorri zan gartzen bere momentuan, ona bebai zurekin ez olaztera, eta dago Aiaraldean. Bai. Eta ergiotze gauza bat. Bota. Bukatu horretik, nahi dugu zure irrintzi bat entzengu ere. Zak, erronka hori planteatzen dizugu. Vale, a ber, nola inbiardet hori? Nundikan hartu behardet arnazat? Gorputza guztia, bete berdet edo nola inbiardet? Bai, arnaz sakon bat hartu behar duzu. Arnaz sakon bat? Tripa, betik. Katxiz lama. Hau behitu, hola, baletu baino, zanpatu beraka. Zanpatu? Bai, pasatzeko beste aldea. Bai, nengoen blokeo hor, baina... Nata montada, oiten, zanpatu, hola. Vale, oso ondo. Ta hori, ese ondo. Honekin nahiko, kantitatez ondo. A ber, nire irrintzia, nire nahi ziten, hola, goraka etortzen irrintzia botatzeko hain izan iten, Ja, arrapatu zaitu gara. Oso polita da hori. Haure, vuelta. Hau markatu bakarrekin behar da, Leitu, txaka, eta txaka, zergatika, txatika negozita da, Ez du bihar gehiagi, inez da inbiar. Bakarrikan eskaian, batzuan, eta zaporetxo horiek hartu, errepuntxu hau eman, hola, pixkat, torrefakto puntxu hori alegila. Vale, listo dakau, haure, listo, eta irrintzia nola bota berret nik, nik inoiz ez dut irrintzikan bota. Zula, zaizu visualizatu asuntoa. Eta hartu behar duzu aizea oso sakona. Oso sakona. Eta... Kokatua hotza. Zorrotzen. Alduzun zorrotzen eta bota. Zorrotza. Ni laban aga zorrotza, ez direkan katxiz laban, A ber. Ez dakit ba, Lehenengo egin oiu bat horrela... Bueno, pues hori da lekoa.
Hori, baina bata bestean atzetik, ez da? Hori, eta hartu arnaz bakar batean, Arnaz bakar batian. Bai. Baina hartu serio, Osasu jarri hor, kontzentratu. Serio, nik ez dakit hori iten. Se gaina serio. Alde zor. Aderreitxoen, Utzina zue hau botatzen. Unea, vale, listo. Barrengo rinkrema, listo. Hemen jarriko dugu pare bat puxketa. Bat eta bestia, horrela, eze gauza garrin deun hori asko egin, Bueno, etxoin berandu erde. Guain zuek bota bat hau ni katzeten bitartean, bota irrintzitxo bat, a ber, idea hartzeko. Ai, ama, guain bai gehatu bernaizela gaizki. Baina, egin dezakezu motza goi. Vale. Azteko, aukerazko hau. A ver, manijua, eta, bueno, zuek, a ver, azte buru honetan, guen jenea, bai o bai jun behar da, ez da? Bai. Badakizuela unak, area saldu eta goxatu, eta hemen gelditzegea irrintzia botatzen. Ai! Katxuiz la marre, arrazekal gaurkoa. Ai! Beste batak kontziko dugu, bale? Bikote, mi esker etorteari. Vale, eskerrik Ja, asko. urratu zaitez, tarria eta ana. Ai, ma. Agur lagunak, hemen galditu naiz negarrez, dana.